Gaur, hemen, entzungo dituzuen gertaerak, naiz eta harrigarriak iruditu, egiazkoak dira. Eta hemen zaudetenez, istorio honen parte zarete. Horregatik, naiz eta hor, beste aldean egon, zuek ere hitz egiteko aukera izango duzue. Gaurko solasaldia, gaurko istorioa denon artean eraiki edo idatziko dugu, bale? Beraz, jun zaitezte zuen galderak eta zuen komentarioak pentsatzen. Ados, eta liburu honek baita ere dio izena duen guztia omen dela. Beraz, aurkezpenekin hasiko gara ezer baino lehen. Amankai Gaztañaga eta Urtzi Leonet, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon. Ongi etorri gure mundu magikora, Luma Festera. Bai, tokia proposoen guretzat. Leko espeziala. Itxura, zuen liburuetan agertu daitekeen eraikina bada, ez? Egia esan, bai. Bai, erabat. Bai, hori komentatzen aritu gara. Ze ondo. Esan bezala, aurkezpenekin hasiko gara, Amankai Gaztañaga, zurekin hasiko naiz, eta sortzaile interdisiplinarra zarela esan behar nuen, ze musikaria, aktorea, zuzendaria eta idazlea. Baina uste dut aurkezpen hau txiki gelditzen zaizula. Borobilagoa merezi duzu zure irudimena eta talentua dela eta egia esan bere liburuan badago aurkezpen polit bat, nik ezin dut hobetu, beraz, irakurleak garenez, irakurri egingo dut. Hauxe da Amankai Gaztañagaren istorioa. Itxasoaz bestaldean jaio zen, horregatik egiten du amets esku bete handi diren intsektuekin. Izerditan blai uzten duten beroekin, eltxosare, zuriekin eta itxasoa diruditen ur morroizko ibaiekin. Zombien inbasio bati aurre egiteko gaiden komediantea da egun. Herriz herri istorioa kontatuz eta kantatuz bizi da. Eskolan hasi zen fikzioa idazten, ibilbide motza izan zuen. Andereño batek fantasia gehiegi zuela esan ondoren, txorakeriak idaztari ustea erabaki zuen. Mundua oso serioa da, ez dago fantasiarentzat astirik. 10 urtez antzerkia idazten ibili da. Aske, inork ez du ordea antzerkia irakurtzen. 2017 urtean ernaldu zen bere barruan Martin Martinaren istorioa eta txikitako andereño aspergarriari kasurik egin gabe bere baitako mundu haiek guztiak paperean jartzeari ekin zion. Eta eskerrak, Amankai, ez diozula irakasle horri kasu egin. Demora gehiagiz inion kasu. Bai, ez da? Haintxe, deskubrituko ditugu zure historionen detaile guztiak, baina esan bezala, eskerrik asko Luma Festen gonbidapena onartzeagatik. Zuei plazerra da. Urtzi Leonet, zurekin gauza bera gertatzen zait, ez dut aurkezpen borobilik, zuk ere baduzu aurkezpen txukun eta irudimentsua beraz, zurekin ere, irakurri egingo dut, zein den Urtziren bere aurkezpena, bere liburuan azaltzen dena. Hitz gutxitan nire burua deskribatu beharko banu, oneraxe izango litzateke. Sasi geografo, sasi arotz, egun euskara irakasle eta dantzari. Bikien aita, itzalen dama dut emazte. Izan ere, lehenengo bietan formakuntza eta lan ibilbidea izanagatik, dantzari sentitzen dut nire burua. Oraindik. Eta hainbat urte badaramatzat euskalgintzan. Bergarako idazle eskolan aritu nintzen pare bat urtez buru belarri eta ari horri tiraka egin ditut lan eta elkarlan gehienak. Nola ez, istorio honek garai hartan du sorburua. Zergatik hain sasi geografo, sasi arotz, sasi? Bueno, nik ikasketak ala hasi nintzelako, unibertsitate ikasketak, nik geografia ikasi nuen. Eta gero arotz lanetan ere aritu nintzen, baita, orduan horregatik sasi eta sasi gero ez dudalako ibilbide hori jarraitu, eta beste ibilbide bati ekin niolako, baina bai, horregatik hainbeste sasi. Bietan aipatu dezute istorioak beste garai batean, bere hasiera duela, baina, liburuetaz hizketan hasi baino lehen, beti esaten da, ez? Idazleak baino lehendabizi irakurleak bagera. Zuen kasuan, hala da, lehendabizi irakurleak izan zarete? Bai. Ni txiki-txikitatik. Bai, nire bai, irakurle amorrau. Bai, ze goratzen duzute garai horretatik, ze liburu edo ze egoeratan irakurtzen zenuten eskutuka, ez, helduen liburuak? Irakurri baino, nik hasieran, gainera gogoratzen dut eta bizi
berriro bizi izan dut, orain nire seme alabekin, ze gauza bera egin izan dute, da liburuak lehendabizi ikusi, irudiak, ez dakize, historiak imaginatuko kontatzen genizkien, eta nik ere hala egiten, amak beti esaten du, nik ere goiz ikasi nuela irakurtzen, ez? Eta hasieran nahi aldegoak banituen, orduan beraien liburuak ere hortze duen, eta pixka bat hortikan, ez? Nik uste, oroitzapena hori da, nirea lehenengoa bintzat. Bai, nirea ere, beti liburuak oso gertu izanan oroitzapena, eta gurasuak irakurleak dira baita ere, amorrauak, eta historia kontatzen ere oso ondo kontatzitu. Orduan, bai, gauero, igual lehenengo rekuerdua da, bada, aita lo hartzen, ze lo hartzezun beti eta ukalonduakin jotze denion, lo hartzen komiki moduko fantasiasko histori batzuk geneuzkan, eta horiek irakurtzen eta gu, karo, aitan onduan, ez, jarraitu nahian historia, baina handikan ez genekigun irakurtzen, eta orduan nola siukozun, ez, ikusten margoiek. Eta igual lehenengo rekuerdua hori da, eta gero ja urrena da, ama bronkaka mailan ezin da irakurri, esan danokin gaudenian mesedez hiru liburua itxi eta holako gauzak. Argia itzali, berandu da. Bilar eskola da. Egia da irakurtzen ni nahiko izan naizela. Nahiko, liburu bat astetenean ezin dut utzi. Bada hor zerbait, bai. Ez oso sanua, esango nuke. Ez oso sanua. Eta fantasia ipatu duzu, fantasia irakurtzen zenuten ja txikitatik? Nik uste baiet, txikitatik. Bai, bere mailan, baina azkenan umentzako ipuinak ere badute fantastikotik asko, ez? Orduan, nik uste oso txikitatik edan degula, edo jan degula hori nik behintzat. Bai, nik ere bai. Badakar rekuerdua, hortze gure garaian, el barco de vapor etziala liburu fantastikoak eta nahi horiek, sin más... Batzu bat zeuden, fantastikoak eta aventura eta beldurrezkoa bezala. Bai, baina hola oso geroia junginanean gauza zailetara edo pixkat mami gehiokin, la historia interminable, netzat izan zen hor deskubrimentua, eta horren ondoren ateazian, neia pixkat heldua harrapau ninduen, baina ateazian vampiro txikia, saga bat, izan zala, hau da nik nahi detena irakurri beti, baina ja pixkat heldua harrapau zin, orduan. Bai, zeuden hola, gero ja deskubritzezunean mundu hori, nola gehau, ez? Claro. Zuk urtzi gogoratzen duzu horrelako historiorik, vampiro txikia edo bestelakoak horrela zure bizitzan gelditu direnak? Bai, nik gutxi gora bera, esango nuke, jaunartzean garaiakin gogoratzen dut, oparitu zatela sail bat, garai hartan perkax saila zen, Euskaldun bat Marten eta hoie guztiak, sail bat izan bat berroi eta piko liburu zian denean, azkenean saila osatu genuen, ez? Nik hori da, hola, pixkat lehenengo aria edo, eta gero ja urte batzu berandago nik ja, eta beak ere zautu Dragonlanceko sagak, hori ja da, erdi heldu, hori jazan ona. Hori jazan elfoak, ipotxak, dragoiak, ez dakize hori jazan, jebiago. Bai. Eta historiak baina pertsonaiak pertsonai kutxunak badituzute horrela txikitakoak edo gaztetakoak zuekin gelditu direnak, ze badirudi orain ere pertsonaiek pixu handia dutela, zain beste igual historiak, baina pertsonaiek bai. Neretzat personaia bai gauko nitzake gau erbanun, eta hori urtzekin itzein nun lehenkoan, Legolasekin gauko nitzake, baina ez Legolas pelikuletakoa, mesedez eta favorez. Korroto dut Orlando Blumen Legolas hori. Gerauko nitzake, El Señor de los Anilloseko Legolas eta Gandalfekin ere bai. Eta Galadriel, noski, Galadriel. Igual horiek, baina egia esan naizain personaje... ez nahi zain fana, gehiago naiz historian fana, bai. Orokorrean, ez? Historiarena. Bueno, beti ere liburua pelikula baino bea da, hori beti. Bueno, a ver, salbuespenak badaude, baina normalian bai. Zure irudimenean egiten duzun pertsonai hori beti hobea da, ez? Ez que oso rarua da, eta hor ikustea irudimenan zeskua, ez? Zuk nola imaginatzezun eta nola ikustezun mundua, eta bestian ikuspuntua aurrian jartzei zuenean, bapatian, zer da hau, ez? Bai, hor,
aberatzare bada, Ze Bai, bestean bai. ikuspuntua horrela, ez ez, tipo honeko la irakurriko zuen trilogia Bai, hau. Eta niretzat, nola, inontik Hori inoa. bakoitzan, azkenan da nik uste beste produktu bat dela, ez? Orduan ja ulertu behar da beste gauza bat bezala. Antza daukana edo oinarrituta dagona, baina ez da gauza hori. Orduan nik ere horako decepzioekin ikasi dut, igual beste prisma batekin ikusten gauza horiek, ez? Bai, bai. Eta zu baduzu pertsonai Kutxunak, edo... bueno, saga horretakoak, bera Gandalf aipatu du, Gandalf fijo, ni Samen fana naiz. Ja. Nik uste Samik gabe eraztuna Bai, aspaldi zegoela Sauronen eskutan. Hori ere bai, hori seguru. Gaina, esango nuke Tolkien ebeak onartu zula, Sam zala protagonista absolutua, baina, bueno, beste, eta gero, pixkat gure herrira tiraka, nik beti falta somatzen dut Aigar eta Peioren abenturen jarraipen bat, badakit autorea okerrezpan hau egin zala. Baina bai, hori zan ipur beltzen agertzen zian komiki batzuk, eta baita hola fantastikoa, eta bi guerrero zian, eta batek gabiko magiko bat eskuratu behar izan zuen, eta ez dakize, eta bai, hori daukatu indikan hemen, Aigar eta Peio. Orain idazleak zarete, baino orduan, amets egiten zenuten horrelako liburuak idaztearekin, edo irakurleak izatearekin eta abentura horietan murgilduta egoteakin ja nahiko. Ni txikitan bai. Bai. Baina eskolako lanen bat ematen bazuen, hor joan nire danakin. Goratzet, gaina badazkat gordeta. Bai, txikitan saiakerak iten itun. Geho, bai, nola alakoa zian, baina... Bai, ni bezala. Saiakerak Badazkat batzuk hor gordeta, beldurra matei dirakurtzia. Bai. Gaina letra oso txarra, baina ere letra oso txarra dakat, baina orduan, imaginatu. Eta beldur pixkatera ematen dit, lotxa ez dakit dena da, baina bai, idatzi ere, bai. Marraztu ere, bai, baina gero marraztu, orain maila hartan geratu naiz, ez? 8-9 urteko maila. Baina bai, idatzi, ez dakit liburuak, baina, bueno, nik historiak idatzi iten ditun, da, jazta. Ez da, gabe, ez nun, pentsatzen zeinek irakurriko zitun, ematen ziaten aukera, eta ala, venga, mikrofono eman baliate bezala, kontazak nahi dekena, venga. Eta hortxe. Bai. Esan bezala, Itzalen Dama eta Patxi Bakailu, Arrizko Errementariak, aurkeztera dator Urtzi, eta Martin Martina eta Urrezko Orraziaren Misterioa, Amankai Gaztainagarena, bi liburu hauek aurkeztu nahi ditugu, baino bion kasuan ez da zuen lehendabiziko liburua, badituzute beste batzuk. Zure kasuan Amankai bai, 39 lore, oso desberdina da, ze Urtzi jarraitu du hor bide bat, baina zure kasuan oso desberdina da, ze saiakera dago, antzerkia zure aurkezpenean esaten zenun, antzerkia ez dula inork irakurtzen, zer gertatu da hor behintzat genero aldatzeko. Beitu, Martin Martinan historia, 39 lore baino lehenuo jaio zan, eta tarte hortan ganbilak proposatu zian, zeatik ez dezu idazten dramaturgia bat, ez? Eta jolas moduan hartu nun. Egia da, oain irakurtzetenian 39 lore antzeslana fantasiatik asko dakala, asko. Eta, karo, ni gidoi gintzatik nator, antzerkitik nator. Orduan, egia da, hori bai, beti ondala hor, idazketa hori beti onda hor, guk sortzeitugulako gure antzeslanak eta idazketa horrek nahi ez egon inberdulako. Baina zure burua ez dezu konsideratzen ez idazle, ez dramaturgo, ez ezer, hor zaude sortzailezea, eta egia dago eta 39 lore horrek eman ziala igual bernun pospolo hori piztu zon, ez? Eta esan nun, igual gai naiz hau ere egiteko eta besteek irakurtzeko. Eta horreatik izan zen garrantzitsua. Zeia Martin Martina bazeon, bazeuden ja personai batzuk, oain daudenak ja oso finkauta, baina inundik inoa enitzan gai sentitzen, edo ez gai, baizik eta duina izango zanik idatziko nun hori eta beste batek irakurri, ez? Eta 39 lorek emantzun bide hori, da beti izate du zerbait muy de kulto, osea, harri bitxi raro, hola, ez dizuna zer da hau,
Hogeita hemeretzi lore da hori. Berezia da. Ez daka zer ikusik ezerekin, baina, bueno, bai, izan zen trampolin bat, nire kasuan. Eta gazteak alzenitun hor buruan, edo gazteentzat idatzi nahi zenula, ez? Beitu, hogeita hemeretzi loren protagonista nausika da baita ere, eta da nerabe bat. Orduan, hor badao zerbait, nere barruko nerabiak segurazki asetu nahi duna, ez? Da idikitzia bide bat, igual, garai hartan sentitzen guzti horri, eta bueno, norbait sentitzen baldin bada horrekin identifikauta, zoragarri, nien naiz, berrogeta urte ditut, noski, ez dakit gaur egungo nerabe batek ze sentitu dezaken, baina bai ni nerabe nitzanean ze sentitzen nun. Eta gero, klaseak emateizkioetan zerkikoak nerabei, eta badakit ez gaudela hain urruti. Kontekstua aldau da, markoa aldau da, salvajemente aldau da, sare sozialek eta dakaun pantalla behar horrek pila bat aldatu du, baina egia da, barruan berdinak izaten jarraitze deula. Esatezin dakat ikasle bat dela estupenda beha, eta esatezin, eski nik elite ikusten nun, eta esaten, hemendik urte betea, se me abre el mundo, ez? Osea, hori dana gertauko zaitu. Zestuan, dices, claro, es que berdinean gaude, osea, non zaude, espanik eske, claro, pipa jaten etegean, txoko hartan ez da iziten da, guke hoxeite denun. Orduan, bai, behaie badazkat buruan, ez dakit, momentu vital hori, igual, nerabea baino gehiago, momentu vital hori hain garrantzitsua dana gure bizitzetan. Elite bai dela mundu magikoa. Bueno, elite da... Mitologikoa. Bai, mitologia. Eta mitologia ere. Eta gauza gehiago. Bai. Urtzi, zure kasuan, herri margotua idazteko nun edo noiz piztu zen, mainkaik aipatzen zuen pospol hori? Pospol hori izan zen, bueno, nik patxibakailu hori da txikitan amak esaten zigun gauza bat, ez? Gu txikitan jolasten ibiltzen ginean, kanpuan etxe etorri dena kamisetatea eta taula, guaitik nire semiei eta labai ere esaten dio, patxibakailu ematezu, ez dakize. Eta kamiseta barruti sartu eta hautsa pixkat astindu eta ala segi, ez? Eta nik izan zen bolada bat, galdetzen niona nire buruari, ez? Zein arraio zen patxibakailu hori. Eta Spencerrek badaka pelikula bat, dela Banana Joe, eta nire pasatzeu pelikula guztia, bere buruai galdetzen zein dan Periko de los Palotes. Nahi gauza bera gertatu zitzaidan. Eta bazkenean asmatu egin nion, zein oketzekin, amaketzekin nondik ateazun hori, eta familian inorketzekin, orduan asmatu egin nion historio bat. Eta, karo, izen horrekin zerbait itxasoarekin lotu izan bartzun, baina, karo, nun jarriko dugu, ez? Eta, karo, nik rugbin jokatu nun. Eta, karo, ikusi nun, garai hartan zen, joan nahi batzen Frantzian zen, munduko kopa, rubikoa, eta jokatzen zuen Zelanda Berriak, ni izan naiz beti Zelanda Berriaren fana, eta Zelanda Berriak Frantziaren kontra. Eta hor izan dituen bi momentu inspirazio. Bat izan zen jaka bera, jaka kamate hori, eta, klaro, subtitulatua zegoen, eta jartzen zuen hor, hemen gizon hiletxua, ez dakize, guzkia diztirara zizuna, eta, klaro, parian zegoen Frantzian, zegoen Sebastian Chabal, ezagite ezagutzen duzuen, baina da leize gizona deitzen zioten, jokalaria, rubikoa, 2 metroko gizona, tximaluze, bizarra handi, da Basajaun, ez da nik gizon hiletsua, Basajaun, Sebastian Chabal ikusi nun, eta jazta horratea zan, ja, historio hau guztia, ez, hortik atea zan. Eta alaxe izan zan, gero idatzi genuen, eta gero egin du bere bidea, ez, baina inspirazioa hori izan zan. Jaka hori ikustea, eta nik Sebastian Chabal jendeak esatu, ari da parra egiten jakari ez dakize, eta nik ikusten un tipoa dantzatzeko gogo zehola baita. Edo nik ala irudikatu nun, eta imaginatu nun Basajaun jaka dantzatzen, eta jazta. Aurretik Atix Agirrek esan du pertsonaiek atea jotzen diotela, ez dula aukeratzen. Zuei gertatu zaizu hori fantasiarekin, ez duzutela aukeratu, ja fantasia zuen eskuetan zegoen eta horrelatera da historioa, edo aukeratu duzue fantasia idatzi nahi zenutela? A ber, nire kasuan historia beti jotzeu atia, horrela bizi den nik. Bai antzerkian eta bai... Eta gaina batzutan kontra egin nahi dezu, ze igual, momentu enten hau,
Ez, baina ez. Insistentia dia. Horre, dao pelikula bat, Charles Dickensek nola idatzizun Cuento de Navidad, badao pelikula bat oso ederra nola personaiak sartzian bere txian eta akosa huiteuen, ez? Eta nire kasuan Martin Martina beak akosa unindun. Osea, bai, ze benetan nik enakan, osea, ni beste gauzatzuk sortzen nahi nitzan, enitzan literato konsideratzen, orduan, ez nokan hola behar bat hori sortzeko, baina inzantzan, baina goratzet, momentu batzutan ansiedadia eta berriz. Eta ja, hazin berri dazten da berriz, eta bai, hola, kasu honetan hola izan zen, hola etorri zen. Eta gero bai, gero batzutan bidera uber dituzu, alduen einian, baina fantasia idaztiana oso barrutik, nahi behintzat. Nik beste gauza bat idaztia ikarri kostatzen zait. Osea, zerbait izan behar du beti fantastikoa edo toke magiko batekin edo zerbait. Eta idatzi izan ditut beste gauza batzuk, baina... Realismo magikoa, nire kasua mintzat, zea hori, danetatik aratao, mitologiatik aratao, edo, osea, bai, antzeslanetan gurian beti dao absurdo hori, beti dao beste mundu bat, bai, 3D hau, bai, batzutan astunegia da, eta orduan, astuntasun hortatik ateako zerbait, ez? Orduan, baditugu ja pertsona joiek atea joka, Patxibakaiu komentatu dezu nola izan da inspirazioa, Martina baitare, baino pertsonaiak eraiki behar dira. Nola izan da momentu hori eta pertsonaiak, nezta magikoak izanez, baina errealismo hori ematea eta benetazkoak bihurtzea. Nik egitut fitxak, baina nik rola diez ez asko jokatu rolean, baina rol jokoko fitxa bat balitz bezala, bere ezaugarri guztiekin, eta gero, igual ez ditu erabiltzen ezaugarri erdiak, baina bueno, hor daude. Bai, eta salbuespena gero glosategi bat egiten dut izen guztiekin. Baita agertzen baldin bada eta kaixo aio esaten baldin badure izen propioa, edo da kaixo aio esaten duen gizona edo dena delakoa, ez? Baina niri hori kotxe zaharran personajeari gertatu zitzaidan, ze hasieran eta glosategian hala dago, kotxe zaharra herriko xelebrea, talaiaria, begi bakarra du, eta ipuinak asmatzen ditut, ez dakize. Eta bihurtu zen erabat protagoniko. Eta da gizon zar bat, ez? Eta bihurtu zen. Eta etzan gauza bat nik planifikatu nuna, edo ez, beak eskatzen zuen bere, ez, ni hemen hau, eta banua. Nahi deteo. Ik nahi deke nahi, ni baniak hemen. Ez dut alde egin nahi. Eta hala atea zan, eta inkluso bigarren liburuan, eta esatuzu, ez da personaje bat izan dana kaixo eta jo esan duna, baizik, eta ja da tipo bat hemen geratu dana, ez? Hemen hau, Esi zurekin lo egiten ta dana, Bai, ez tatuaje badakat, zeriteak ustea badago, baina kotxe zarraren tatuaje badakat. Bai, zirriborro bat, Iñaki Olgadorena, Zu deitze jo, zu. Hau da, primizia, bai, ja esan un, ja ez, ja etxe egingo, ja nire zean dago, bai, friki total, osea, nire liburuen friki handina igual ni naiz. Baina, bai. Zure kasuan gainera ere, bueno, bi ona, baina pertsonai asko daude, horrek ere behar du bere krokisa, ez? Bai. Gero batea juten bada edo beste, edo ura esan badu, gero hortik ez dakizen batea kontuan izan barezu hori egin dula, hori esan dula. Bai, gero gaina baldima da historio bat, karo, kasuan, astea hemen personaiak aurkesteia, baina gero hori jutea katrapilatzen da nola, orduan ja junbertzea, zuk esan dezu bezala nik fitxa dazkat, ni bai izan nahi rolera, fitxa dazkat, eta gero baita ere, holaxe, apuntauta, hau tal, etzaio gustatzen gazta. A ber, kontu zuri, horrengo batian igual gazta jatzen. Ez, baina hola, dana, bai, eraiki berdia ondo. Gure genero hontan, personaje asko ez baldin badaude. Bai, gehiagire ez, gero gehiagire galtzea da. Juego de Tronos, gero. Bai, gero berezik izen arraroak baldin badituzte, eta hola, eta gure biona azkenean, euskal denez, izenak ezagunak dira, baita fantastikoak dianak ere orokorrean ezagunak dira, orduan, bueno, hainbestean, baina hori ere kontuan izan bara, ez gero izen arraroak baldin badia, eta gaina denak antzekuak, denak antzekuak baditu dite. Nik urrengoan, bigarrengoan egongoa listau bat izen donakin. Bai, erabaki dut, ze, klaro, bigarrengoan
urrengo remesa dator, orginak. Osea, eta hor ja, Claro, gehiago datoz festara, orduan. familia albuma izan Familia behar duzu, gehitzen doa, bestela. eta Bai. Claro. Eta pertsonaiak historioekin batera sortzen doaz, edo lehendabizi pertsonaiak historioa edo pertsonaiek ere gauzak bultzatzen dituzte, gauzak gertatzea. Nik hor badakat gidoigintzatik hartutako zerbait dela beti oso buruan dakat zein dan obra kompletua bezala, ez? Eta orduan, bai personaiak lan zaitut, baina baita ere igual gidoian egon daitezken utzuniak edo momentu, bai, tentzio falta daken momentuak, edo horrelako, orduan, igual juten naiz trampeatzen. Da, hor antzematea, porque atia jotzei zuen bezala personaje batzuk, gerozuk sartzeituzun beste batzuk, bueno, hori atzeia, irakurliak ez daki, baina zu badakizu, en el fondo, esto ha sido una trampa. Baina, bueno, berdia baitare, osea, berda pixkat temperatura hori mantendu, ez? Obra guztian. Nik esate dute, idazle arkitektoa, idazle lorazaina, idazle mapakoa, brujula, ez dakize, bai, ez dakizu hori? Ez? Bai, badago test bat adena dago. Bai? Jakiteko ze motatako idazlia zean. Egin behar dezu, amankai, claro. Egintzaz, bai, fijo, bidaz. Test, bakizu, Harry Potterren are badago, ez test, de qué casa de juego a seres. Qué horror, bai, hori bezala. Rollo bai, idazle. Nik iten datena, ni badakit noa iritsi behar naizen, gero hortikan desbiatzen baldin ba naiz edo zea, gero norbaitekin goitala, edo historia behakin goitez, baina bai, batzutan personajek eskatzen dute, gero nik uste ezin dela ertxie izan, batzuk dena kontrolatzen dutela esatu dute, eta ezagonea jun behar du, baina, bueno, pixkat arna sartzen ere utzi behar zaiela. Bai. Fantasia duzue aman komunean eta noski mitologia ere, beraz, mitologia ebai komentatu behar dugu. Zakitze ikerketa mota egin behar izan duzuten, edo ja aurretikan bazenuten jakin mina zen. Zakit, oso aberatsa da bion kasuan. Bai, dokumentazioa, bai, nire kasuan gaina da fase bat pila gustatzen aitena sormenean. Igual gehien gustatzen aitena dokumentazio fasea da. Zan berra dakat, hor, batzutan esatet. A ber, osea, venga. Baina hor pila gustatzen ait dokumentatzia, ikertzia, tokitara jutia. Nik lehengo liburua idazteko jende ezberdinakin bildu nitzan, ekologistak bere garaian, gauza oso potentiak intzituztenak, bai, herri txikitan ibili dianak baitare herrigintzan kasu hortan, eta mitologia aldetik nik topatu nun anuntxi arana, pues, mola, enun ezautzen egia esan behan lan antropologikoa, eta derrepente, topatu nun, da niretzat izan zen, bai, bizio aldaketa bat, ikustia baita ere, ze tokitatikan kontau diguen baita ere gure mitologia, eta horreken noaka eraman duen, ez? Eta, bueno, bai, dokumentazio lan eder eta gozagarria izan da nire kasuan. Nik aldiz, hori euskal mitologiarekin, pixkat txikitatik jaso dugun guztia, ez? Ez detola, gero bai gauza konsultatu eta deskubritu izan ditut gauza batzuk ere, ez? Jo, nik adibidez, ez tekitan untxiren kontua da, zeinen kontua da, baina nik txikitatik beti entzun izan dut Mikel Atxeta eta Rabi Mariren semeak diala, baina gero hor deskubritu nun, ez? Batzuentzat biak alabak diala, bat alaba, bestia semia, ez da hola oso argi hori ere, ez? Ez da hola argi, bai. Orduan horrek bai egin zian olako zea bat, bum bat, ez? Eta gaina, lehenengoa aipamena ingeles, ez daki nun topatu nun. Eta gero, niretzat dokumentazio lanik, gogorra eta gozagarri nahi izan zen, lehenengo liburuakin, ze hor, bigarrenan azkenan mitologia nordiko ere gauza bera gertatzen zait, txikitatik ezagutzen dut, bat eta beste, eta ezakize, baina maoriena nik ezagutzen hona zen, hori jaka eta tatuajea zazkatela, eta hori bakarrik ez, eta orduan, bale, sartu hor, ze kontatu behar dugu. Eta mitologia baino gehiago nik uste kultura ere, igual gehiago azaltzen dela, eta gero, gaina, kontua da, zuk ikasten dezu guztia, Claro, baina gero guztia zen ezu liburuan jarri. Etzea egiten saiakera bat horri buruz. Orduan gero jarri behar dituzu gauza batzuk. Eta zuna ez zu gaina luzitu, hau dena ikasi dut, eta beha,
Nirekat irabazti hemen trivial bat, Bai. maorien inguruan, baina ez. Bueno, eta hau ere oso kuriosoa da eta jakin beharra duzu, ez? Bai. Batzutan ere gauza oso kuriosoak aurkitzen dira ikerketa lan horietan, ez? Eta batzutan historiak, de repente beste bideo bat hartzeu, Claro. Osa, nahi bain sorginan zea danakin, bueno, horre naiz irakurtzen, inkisizioak intzitun, bueno, eskabetxina danak, hemen Euskal Herrian, eta ze figura zeuden, ez, bazion la catadora de brujas, ardua izango bazan bezala. Bueno, gauza batzuk fascinantiak, deskubritzea dituzunak, da igual a priori etzenula pentsatzen, ostras, hau nolabait azaldun berdu, ez dakit nun, oandik hor nao, antxinela izte bialduko izut, baina hor nao handik, katadora nola sartu, osea, baina hor, hor badao zerbait, dala dokumentazio hortan agertzeia gauza batzuk arribitxiak dianak, eta jarri behar dituzu. Eta gauza batzuk ez dazkigunak, ez? Mikel Atxena eta... Ez que generuan inguruan badago gure mitologian despiste handi bat. Eta gainaz ziurtasunez jarri dian gauza batzuk, gero irakurtze dituzunak kanpoko beste ikerlari batzuk, eta behaientzat ez dianakola, ez? Baina, karo, Barandiaran gizon hori apaiza zan, eta baita ere bere modura eta bere ulermenetik eta garai hartako ulermenetik idatzi zituen gauza batzuk. Eta orduan hor bai geratu zian oso konkretu eta guri iritsi zaizkigu oso lotuta, ez? Baina gero konturatzezea, igual ez da laola, ez? Claro. Eta ostras, laminak batzuk dragoian kadazke, beste batzuk, karo, zer dia batzuk, ez dia emakume itxura, beste batzuk, beste batzuk, karo, horre asko dago handik deskubritzeko, eta igual pena handiena mitologian, nik bai eukiet, Jose gabezi daka honez, ze falta da hon, eta norbait animauko alda, kriston ikerketa itea mesedez, hemendik, botatzetola gonbite bat, ez da, eron mat nahi du nahin, baina falta da, hola, ikerketa sakon bat, beste ikuspuntu batetik igual. Eta txarrenean iritsi zaigu. Pila bat. Iritsi zaigu, azkenean. Dakigu nola, eta nola kutsatuta, eta nola zera, baina, bueno, iritsi zaigu. Eta ez da gutxi. Nik uste hor iritsi zaigula baita ere, guk uste dauna baino gehiago ondalako herritan eta familitan histori batzuk zaudela oso sartuta. Eta igual, jakin gabe hor zeuden, eta segun zetokitara jute zeanean, oandikan, bai. Eta historiak kontatzearen ohitura hori, igual oraindik mantendu da, baina pixkanaka galdu daiteke, orduan, mantentzea ez, edo ikerketak egitea, zeinen importantea izan daiteke, ez? Bai. Bitu hasieran esan ez du, nola definitzia, eta ni beti esatet, nik komediantea naiz, pila bat gustatzait, kontatzia gauzak, ez? Kontatzia, izan daiteke asmaudezuna edo personaje bat hartu dezu eta noski, hor ez naiz fidela, enaiz saiakera bat iten, ez? Gure gauzak sartzeitugu, baina bai, kontakizun horrek euki behar du jarraipena eta egotia, fantasia liburuak guk sortuta hemen, gure ikuspuntutik, nerabentzat, iruditzen zait hori ere dala komediante hon lana, ez? Herri jutiak kontatzen gauza hauek geratu daitezen. Ze bestela dana, ni Harry Potteren oso fana izan naiz, baina karo, bestela dana dator kanpotik eta beste era batea, ez? El Señor de los Anillos, edo zer, oso aberasgarria da, baina zure herrian gertatutakoa bada edo zure inguruko pertsonai magiko horiek bai, zeinen potenteak dira, ez? Tolkien beak ere berez ala intzun, ez? Berak palta somatzen zuen, nola baiteko ezakit mitologia ingles bat edo britanikoa ez dakit, baina ala zegoela ez, orduan hasi izan, nik ingoet. Claro. Eta jazta, ala.
Eta, bueno, claro, beha nola filologoa zan eta danetik zan, hizkuntza bat asmauzun, osea, intzun, dana. Desbariatu zen. Bai, juntzan, dana itea. Problema bakoitzeko ensaio bat iten Bai, hori da, berra, oiku bezala fitxak beak ensaioa. Bera ere bere friki propioa zan. Hombre! Bai. Aizu, pertsonaiak eta historia komentatu ditu, baino bion kasuan, liburua mapatxo batekin hasten da, hause urtziena, eta amankaiena bai erakutsiko dizuetzuek ikusteko. Eszenarioak, ere komentatuko ditugu, nola da lekuak asmatzea, ez asmatzea, ze, gertu daudenak izan daitezke, ez, nolakoa da hori, ze hor bai arkitektoak izan behar zeate, hor bai idazle arkitektoa, ez? Bai, nik egia esan, bigarren, nik mapa bat nahi nun, baina enun nahi mapa bat. Mapa bat egiten baldin badezu, gero ja jendeak ubikatu egin dezake leku hori, eta nik enun nahi hori, ez? Nik nahi nun adibidez Portutxo, dela herri nagusia edo, izatea Euskal Herriko edozein, kostaldeko edozein herri, ez? Eta nik hori harri nagoan, berez Portutxoren izena da, ni Astigarragoa naiz, Astigarragoa auzo bada, Portutxo, eta toponimo asko dira Astigarraga edo inguretako zeak, ez? Putzueta, Txoritokieta, ez dakiz, eta hori izan kontua, ez, nik hola, eta gero hori nola, claro, mapa batean jartzen bazu, ja jendeak ezitu, baina hori Donibane da. Edo hori ez dakiz zer da. Edo hori da Donosti garai batean ez dakiz zer, bueno, hori da Donostia zentrismo, baina, bueno. Eta gainera igual kontra egiten dizute, gaizki jarri duzu, ez? Hori ez da hor, hori gaizki da hor. Baina, bueno, ez dakit. Nik geografia ikasi nun, eta nik mapa zaila izan naiz beti, eta liburu fantastikoa, eta hori beti daude mapak. Ez que, a ber, mapa gabe. Mapa bat, eta gaina Iñaki Olgado egin du kriston lana, eta, claro, hori lutzitu behar da. Bai, ilustrazioak komentatuko ditugu gero ere. Zure kasuan, Amankai, eszenarioa edo eszenatokiak imaginatzea? A ber, nire kasuan, ezke nik eukinun fletxazua tokiakin da reala da. Orduan, ez dut esango, turistez ez betetzeko espazio hori, porque nire liburuan nahiko politikoa da zentzu hortan, turismo gehiagikeri hori gorroto dut, eta bai, baina tokia herria bea existitzea, nahazketa bada, bi herrin arteko nahazketa bada, eta gaztelua existitzea, eta gaztelu horrek histori oso potentia daka, eta bai, hori egiazkoa da. Gero Alain Martinezek intzun bai mapa, Alain etorri zan nerekin herri hori ikustea, esan nion, hau da nahi detena, mesedez, hori reala izan da. Eta bueno, azalare behakin du, eta lagundu dit, pixkat lurra ematen, ez? Nik ere mapa ikusten nun, azkenian gure imaginaioan dago mapa bat. Dago, beti. Eta gaina hor dago mapa bat, orduan norbaiten nahi badu gero ja rolea jokatu edo, ja badaka hor leku bat, Claro, ez que ben oso ondo. Libre dago, munduak imaginatuta daude. Nik bai ez dut izenik jarri. Herria da herria eta hiria da hiria. Eta orduan ja, bi toki horiek, uste dana englobatzu, bai. Bueno, besteen irudimena ere pizteko, bai, noski. Behar dira horrelako tresnak. Amankai, aipatu zu, ez? Politika puntu hori eta, bueno, zure andereño edo irakasle horrek esandakoarekin mundua oso serioa da, ez dago fantasiarentzat astirik badago, ez? Zuen kasuan, bai, nahasten da fantasia hori, baina mundu serioko arazoak, esango dut, edo asuntoak, badaude, ez? Horrelako liburuetan beti, zure kasuan, ekologia, baina, bueno, baditugu laguntasuna, familia, delakoak, feminismoa, osea, hor badago beti... A ber, eske dana da politika, ni Aldarrikapena, hori da. Pentsamentu horkua naiz, eta egia da, fantasia gutxi ez deula, erabat, bueno, eta hori ja beste gai bat izango litzateke, baina fantasia eta imaginazioan bitartez, eske lortzeitugu beste toki batzutara iristia igual seriotasunetik ezin geanak iritsi, ez? Eta nire kasuan, a ber, Tolkienek gerra inguruan idaztezun, beak gerra bizi zantzulako, gordin-gordina, eta azkenian zuk idaztezu zuretik, nire protagonista intersexuala da, intersexualidadean inguruan nahi nun itzein,
trilogian barruan hori jungoa modu oso konkretu batean eta eukiko papel oso importante bat, Martin Martinan intersexualidade horrek, eta nire kasuan hori da abia puntua, ez? Nahi nun plasmau gizarte bat utopikoa nun generua ez da on erabakita zure organo sexualen bitartez. Eta baita ere anistasun hori dala emate izuena baita ere izaki mitologikoak, ez? Eta mundu magiko horrek, personak ere beste askatasun batekin behiratzeko aukera emate izu, eta hor nahastuta egotia gaur egungo mundu teknologiko, teknokratiko hortan, mundu mitologiko guzti hori ere oso politikoa dela iruditzen zait. Fantasiak zenbat aukera ematen ditu, ez? Gure gauzetan sakontzeko edo historia kontatzeko edo kezkatzen zaituen hori kontatzeko, ez? Bai. Nik begia esan, nik ez nuen alako zera ikan, ez? Nik nahi nun txikitako abentura horiek transmititu, ez? Baina gero bai, nezko atzen esan zian, uste, Arantxa Iturbe izan zara esan ziana hori zerbait zahartzaroarena, eta hori ez, azkenan, berriro, kotxe zarra, beti ateratzen zait. Baina ez, esatzen zu, zarra danean persona bat ere badakala zerbait itia, ez dala trapuzar bat bezala hor baztertu daitekena, ez? Eta ez dakit, hor ere badaude olako gauzak, ez? Nik, adiez, bere liburua irakurri dut, eta nik uste oso modu inteligentean egiten dula Martin Martinaren zera aurkezpena, eta transizio hori, eta oso interesgarria da. Bai. Eta egin beharra zehola. Eskerrik asko. Bai. Esan dugu hasieran, ez, Luma Festen gazte literatura da protagonista, eta hasieran ere aipatu dugu, ez, gaztetan nolakoak ginen irakurtzen, ez hain fana, bai, ez, nola ikuste dituzute zuek orain gazteak, ze egia da mundua salvajemente aldatu dela, gure garaian ez egon Booktube, TikTok, ezakit horrelakoak, orduan, ezakit horrekin zuek harremanetan nola zaudeten? Nahi, sensazio ematen dit ez dala asko irakurtzen, baina gero aldi beran batzuetan iruditzen ze baiet. Nik Euskaltegian goatzen naiz behin izan un talde batenak batxilergokoak zianak, eta ez dakit nola esan nun, liburu bat, ez dakit ze hola nahiko ezaguna nahi goatzen zeintzan, eta batek aldetu zuen baina, badago serie edo pelikula? Eta esan nion, ez, guain itxingo, orduan ateratzen duten arte, eta ikusiko pelikula edo seria, eta listo. Eta hola ez dut irakurri behar 300 edo 400 horriko mamotreto bat, hori izan zen erantzuna. Eta batek esan ziren, nik irakurtzen dut, eta urtean 5 edo 6 liburu, hola, eta hori izan gehien irakurtzen zuen, eta horretan. Baina gero egia da mugimendu hauek, Booktube, TikToken eta gazteak dira hor daudenak atope liburuekin. Horrekin flipatzet, osea, mundu hori da bapatian, ze ona, osea, existitzea baita ere hemen masa hontan. Iruditzeit, kriston desoreka bezala daola. Alde batetikan jende bat ez duna ezer irakurtzen da, gaina igual niretzat dana, ezke inoiz ez dut hartu liburu bat txikilan itzanetik. Uau, osea, nola bizizintezke, ez? Eta bestalde daola jende bat, movimentu guzti hauekin interneten, kiston fenomeno fana, idazle batzukin, gaina liburu batzuk, gaina arraruak dianak, osea, ez diana derrepente igual bestseller batzuk, gero bihurtzeiana bestsellerrak, baina oso interesgarria egite zait. Eta ustet, beste gauza badala Euskal Herrian gertatzeana. Eta hor ja, ez dakit, hor ja dakat nire kezka, eta da zenbateaino irakurtzean euskeraz. Eta igual, TikTok eta ze hau edanetan Indian mugimenduak badiala beste hizkuntza batzutan iteian mugimenduak. Baina euskeraz ez da gertatzen hori.
ezagutzen dituzte eta irakurtzen dituzte eta hurrengoaren zain gelditzen dira eta horiek badaude eta oso gazteak dira, ere. Bai, oso gaztiak. Bai, nahi hori ederra iruditzen zait. Bai, ez dakit nola inberko genuken, hemen pixka txintxuizta geha Euskaldunak, orduan kostatzen zaizkigu gauza batzuk, ba igual pauso batzuk ematen hasi berdeu, ja beste hizkuntza horietara gerturatzeko, gazte horien, bai, moduetara gerturatzeko edo olako zerbait. Abentura moduan hartu beharko dugu. Bai, hombre, bai, gure kasuan. Abentura da. Hasieran esan dizuezuek ere historia honen parte zaretela, beraz, momentua llegatu da. Amankaita Urtziren liburuek galdera asko planteatzen dituzte, beraz, zuen momentua da, zuek ere galderak egiteko aukera duzue. Beraz, bota nahi da ezute edo, komentarioren bat edo... Esan, hola... Sekreturen bat jarri. Txarra baldin badare, bai. Hori da. Idea guaien baldin badakazue. Ez, baina bota. Ez dago, ez error. Pertsonai mitologikoren bat gustatzen bazaizue eta komentatu nahi baizute. Seriotasuna da nagusi. Gero hor badakagu, Amankak eta biok personaje batzuk erabiltzen ditugu personaje berdinak, gure da, nik gugatzen ez Basa Jaunena. Basa Jaun. Eta dakagu ikuspegi erabat diferentea Basa Jaunena. Totala. Karo, bai, azkenia bai, hori da, ez? Osea, nire Basa Jauna da oso lasaia. Osea, basua zaintze. Bueno, lehenengoan gaina ez da inbeste ikusten, baina bigarrengoa bai, daka gaitasun bat, bueno, zuaitzekin hitzeiteko. Noriak bai, hitzei baino kantatu iteien. Behitu. Noriak kantatu iteien, bai. Da, heavy metal gustatzen zaio, baina gero kantatzen dira suabe. A ber, gino bat sartu berdeten. Eman duzute crossover moduko bat bion artean. Bai, bere personaje bat neria nola, eta bestian. Hor badago genero berri bat, igual. Bai. Hori gertatzen da, ez? Bai. Bai, galdera badago? Bale, aurrera. Ni botako izuet galdera bat. Aurten ikusiet, ez dakit urtero iten dut, revision Harry Potter. Bai. Etxian, pila bat aldiz ikusiet. Bai. 8 pelikulak urtero ikusten ditugu. Karo, izan zan bere garaian, liburietatik hasi zan, gero pelikula egin zan, en fin. Orain bidaiak, turismoa eta barra egiten da. Nere galdera zuzena eta zehatza da. Euskal industriatik, ez? Badago hemen industria, literatura, ikusentzunezko ekoizpena, telebista daukagu. Ze egin daiteke, hain zuzen, pixkat pizteko, egin daiteke zerbait zuen liburuak pelikulaetara eramateak, edo nola ikusten dezute, harreman hori sustatzeko aukera, pixkat efekto Harry Potter eskala txiki batera edo emateko aukera. Ze nik ikusten detena da, generazio gazteetan oso konektatua daudela, ez? Filmak, pelikulak, seriak... Eta gauza bate gaina bestea emateu. Hori da, batzutan alderantziz da, pelikula ikusten dute eta liburutara jotzen dute. Nik hor argi ikusten dute euskeraz gainera egin daitezkela gauza barbaridadeak zanet zentzu honean, ez barbaridade gauza txarra bezala. Nik flipatu dut adibidez Paul Urquijok eta bere ekipo guztiak eta egin duena iratirekin, baina hori baino lehen egin zuen errementari. Eta errementari da Patxi errementariaren ipuña, esan nahi da, ipuin bat, txikitakoa, eta hortik atera du marabila hori, ez? Ze iratik bai daukatzetik kriston world building bat, ez? Hori, egin zutena Josean Muñoz eta Juan Luis Landak, ez? Eta hori guztia, baina esan nahi dut, nahi iruditzait, eta ikusi da, gainera, ze arrakasta izan duten, inkluso mundu mailan, ez? Eta hori, hemendik atera da, eta gure ahotsetik atera dan kontu bat izan da, ez? Horre funtzionatzen du, aukera ematen bada, dirua sartzen bada, edo badaude buruak, badaude eskuak, badaude profesionalak, ez bakarrik literaturan, ikusentzunezko munduan, eta argi dago, ja ez da, eske ematen bazaia aukera, egingo dute, ez, hor daude. Bai, nik uste hor badaola, ez gutxi ez teala berriz ere noa, hemen, fantasia mundu, eta ikusi besteik ez dao, Euskal Zinemak, ze ekoizpen iteitun, ez? Bai Euskal Zinemak eta fikzioa generalian. Oso gauza gutxi daude, benetan, edo
fantasiakin, abenturakin edo realismo magikotik tiratzeuena, dana oso terrenala da, ez dakitu, hain arte behar hori igual gendun, ez hor nahi genuen, baina ikustea irati batekin adibidez, behar bat daola. Eta jende bat igual zinea ez dana juteala hori ikustea, eta gainea, igual jende bat ez zura, zu zinea, noiztik etzea jun, ez? Kriston ondo pasan hon, ez? Badao zerbait, gutxieste bat oain arte, ze gauza kontatu daitezken historia hauen bitartez. Eta kriston niretza da, dakago hor, altxor bat deskubritzeko. Ze gure mitologia da, rietete, de Harry Potter, osea, zanaet, gure mitologia da, anitza, ezberdina, arrarua, oso naturakin kontaktuan da ona, oso gainak gaur egungo sistema igual kontra iteiona, oso politikoa da baita ere, osea, karo, bada zerbait, superbotere badakabor eta altxor bat deskubritzeko. Besterik. Bai? Itxo, mikrofonoa hurbilduko duzu. Ez, a ber, bueno, gauza da igual, fikzioa, espekulatiboa, fantasia, talako gaiak pixka gutxetxita daudenarekin lotuta edo, karo, eske igual ere euskarazko referenterik, ez daukagu, zein da gure Brandon Sanderson edo gure Tolkien? Totiren itzulpenak? Akaso? A ber, zerbait antzekoena igual? Claro, antzekoena bai, baina egia da eon ipuinak eon diala. Nahi izan ezkeo, inal izango genuke, gauza txikiak. Hortan inglesak iteue, bueno, behaiek baino hobeto ez du kontrolatzen inork, ze botere euki dezaken zerbait fantastikoak badakibe saldu iteula, badakibe jendia juteala ikustea, eta guk igual ez dugu euki habilidade hori, ez? Errementari, Patxi Errementari, liburu hori nik txikitan irakurtzen nun. Osea, hor dakau, Patxi Errementarin historioa, eta gero horrek nora... Ze ematen, bueno, deabruak, gauza superinteresantiak, beste kultura batzutan deabrua daia figura bat, gurian ez, gurian egon daitezke deabru pila bat, oso ezberdinak, traketxak dianak, bildurtiak dianak, tontuak dianak, deabru, osea, netzat badaka hor aberastasun bat, ez deuna jakin ikusten. Eta, klaro, hor dirua jarri behar duen jendiak benetan, ze horrelako gauzat iteko diru asko berda, igual ez du apustu horin. Pentsaudulako, umian kontuak dira, edo honek ze kabida auki dezaken, gure gizarte hontan. Baina ikuste dugu, pentsatze duna baino gehiago dakala. Eta zehozeatik da hori ere bai. Eta gero, baina badaude beste munduak, adiez, komiki gintzan iruditzen zait, hor artista batzuk... Exagerau. Nik berriro itzen etxera, Iñaki Olgadok lan pila bat egiten du, Frantzian, Belgikan, ez dakiz zer, eta da figura bat, netzako, ikustezu tipo bat, sariak irabazi dituna Europa mailan ez dakiz, eta hor dago, ez? Eta hori bezala, gero artxipelagoaren zeare bai, ez? Irratiko zera hori, orain komikia, ez dakiz zer, Tupust, niretzat tupust da gauza bat. Da, me lo quitan de las manos, ez? Osa, hori... Nei brutala bueno, gabai, ojo, a ber, gutxi itzen dugu gabai, ni gabai, ezken itzan, gabai, bueno, ze izan zan gabai niretzat, ezke izan zan, a ber, zortzi tomo, nik etxian azkaten ligan, baina ondillak, ez? Ezan berrakat, hiru hoietako, eondiala nere sofa eusten urte askoan. Bea, hortako ere balio dute. Baina gutxietxi gabe, zen izan naiz, hiperfana gabaina, eta gabai, adibidez, ez deu gabai hartu inoiz, eta esan, ostras, hau, zer, karo, historia da, baina bitu ze ondo eraikita personaiak, saltatzeuenak urte batzutatik bestea, danak berdina. Eta dena da, protagonistaren irudimenak egiten du, bidaia hori, esan nahi da, gabai da, hortik anjuten dana, flipatzen duna. Badazkau, adibidez netzat hori da, la leche, seguru beste toki maten hartuko zuela eta onoski oindazion, la serie, gabai.
Osea, hortxe. Bai, Ministerio del Tiempo, eta horiek bezala. Es que, a ver, claro. Gabairen abenturak ezakize, eta... Eta guk ez gaina dazka, bueno, Naparruko historiak aztemazea kontatzen. Ozein herritako historiekin, dago egitea hori. Naparru baina daude gauza batzuk, ez zula ez. Hemen dakat, Abderramanen zea, bere espata, nola, bai, hau da, eta zeitu zure etxian espata honek, bai, bueno, jeke arabe batek, hau reala da, eskaini zian dirua lortzeko, baina, bueno, nire birraitona ez dakizen hartuzun zuzenian eta komedorian. Hor, esan nahi dut, azkaula gauza batzuk oso euskaldunak eta interesgarriak. Eta erabiltzeu gabonetan Rosco de Reyes mozteko, ez? Abderramanen zea hor, ez? Bai, inberdeu tokia, ustet gaudela momentu batien gaina indezakeguna, ze Paulek lortu duna da, benetan irikitzia eta estandarte bat hor jartzia, ez? Penagarria da, baina jendeak esan du, aquí hay billetes. Eta, bueno, azkenian produktorak moitzeia diru baldin bado, ez baldin badago, ez dia moitzen. Bueno, baina gure hemen gaude, iritsi gara, zerbait indeu, orduan esan ari da pixka bat moitzen. Bai, da, nik uste, bai, aidala. Nik flipatu non baita Euskaliakin adibidez, ez dakit irakurri ez. Euskalia, ez? Mikel Alvarezena, izan da azken urteetan, zuria aparte, gehien flipatu arazinaun liburua, Euskalia. Bai, da olako, ez dakit nola deskribatu, fantasia ez da, olako zerbait, bai, zientzia fikzio, distopiko, ez dakit, utopiko, olako gauza raro bat, bai, oso ona da. Bai, eta funtzionat, nik uste bintzat, ez dakit, nahi iruditu zait, funtzionatu dula, ni mundu guztiak gomendatzei jot. Eta hori ere izan da puntazo bat, iruditu zain nahi. Eta ez dakit zeite, nik jarriko niak, soldata bat, venga, Mikel, segi idazten hor. Jarraitu. Euskalia bi, edo dena delakoa igual zait. Hori, jarri, soldata bat, venga. Bai, geho kuriosua da, ez? Iteian produktotan, telebistan eta Euskal Telebistan, ni beti esaten, noiz deituko ie, Paulek deitu zian, lehengo estenan gerran nao, ez hori izan zen, porque, abankai, esaldi bakazu, apuntame esa mierda, baina ja, osea, nahi detorreon, espata batekin ja, osea, bai. Buruk mozten. Osea, baina beti nao, noiz deituko ie serie bateako, gainanik, 4 urte esgrima inun, arte dramatikon, ez dakize, osea, zaldian ibiltzen naiz, me vendo aquí, pa una serie que nunca se va a hacer. Osea, badao zerbait, noiz deituko ie olako gauza bateako beti da, naiz ama bat, naona oso triste, nere semia ez dakiz zer gertau zaio. Zatet, ama, berriz papel hau, zenbat aldizien dut Espatarik gabe. Mesedez, osea, reivindikatze dugu hemendik ere, osea, sortzaileok horrelako fikzioa. Bai, berda. Baiko deituko zen Martina ingote eta Anderen joan papera iteko deituko. Anderen joan papera. Salazar. Esango zu. Justo egin honun, Hemen sinatuta. Baizue, eskaera honekin eta liburu baten gomendiarekin amaitzea, ez dago gaizki, ondo iruditzen bazaizue, solasaldia amaitutzat eman behar dugu, ze orain sari banaketa badugu, baina horretik eskerrak eman nahi dizkizuet, eskerrik asko, eta zorte hon eta jarraitu idazten. Urrengoak nahi ditugu, ja. Urrengo Luma Festerako, bale? Eskerrik asko. Eskerrik asko bioi, Amankai eta Urtzi. Eskerrik asko zuei ere. Eskerrik asko. Eta esan bezala, Luma Festeko mikrokontakizunen euskarazko sariak ditugu banatzeko, Amankai, zu gainera gure ahotsa izango zara. Beraz, gauza prestatuko ditugu, bai? Bai, nik behar dut mobila hartu irakurketa hartu, bai, eta nik bitartean... Ez dakit non dakaten. Ez dut spoilerrik egingo. Bai, eskerrik asko Urtzi. Esan bezala, Lumafest 2024ko mikrokontakizunen euskarazko lehiaketaren sariak banatuko ditugu orain. 2 sari ditugu, 2 txeke, baina noski mikrokontakizun horiek ezagutu nahi ditugu eta esan bezala Amankai Gaztainagak bere ahotsarekin deskubrituko dizkigu kontakizun hauek.
Ba, lehendabizikoarekin hasiko gara, amankai. Venga, lehendabiziko sari hori, aurrera. Segundo bat? Bai, oain bai. Mikrokontakizunak dio. Eguerdiko ordu bat aterdiak eta ni oraindik zuri begira. Urrunean ahotsak entzuten dira. Laztan bat eta bi algara. Izar artean gure usaina, leihotik kanpo naturaren xarma. Azkar pasatzen da denbora. Gaur ez dakit ze ordu den, ez da non zauden ere. Ze polita. Bai? Bigarrena? Itxoin, bale. guazen Bale. zein den deskubritzera, A ber. bai? Hoi da lehendabiziko mikrokontakizuna, lehendabiziko sari hori, Maia Ortiz de Zarate Iriakezek irabazi du. Zorionak, txalo bat emango diogu Bai. hemendik. Saria ez dago gaizki, 180 euro liburuetan gastatzeko. Zoragarria. Bidaliko diogu saria, ze ezin izan du etorri, eta orain bai, bigarrengo Bigarrena. saria, bigarrengo mikrokontakizuna. Aurrera, mankai. Mikrokontakizunak dio. Eztarri agurgarria. Zure ahots kordek igortzen duten ahotsa entzun eta maitemindu egin naiz. Ez zaitut beti entzun barkatu. Beste eztarriek egin ninduten gor, egin ninduten itxu eta hauteman gaitz. Ez da berriz gertatuko. Zure bihotza. Polita ere, ze ondo. Ba, gure Lumafest 2024ko mikrokontakizunen euskarazko lehiaketako bigarren saritua, Igone Urtaza Maiza da. Txalo bat beretzat ere. Ezin izan du etorri, baina txekea berari ere bidaliko diogu. Ez dago bazuretzat eta bestean niretzat amankai sentitzen dut, baina irabazleak hauek izan dira Maia eta Igone. Zorionak bioi eta zuei eskerrik asko arratsalde honetan gurekin egoteagatik eta bihar gehiago, bihar ere Lumafest hemen izango da. Eskerrik asko eta bihar arte. Agur. Agur, mila esker.